argazki honen etzako asko esaten du, ez? Miguelen postaketa eta, bueno, nire postaketa bai. Geroaz, izan da nahiko istilua pixka bat afizionatuek, normalki afizionatuek ez die ekipo baten jarraitzailea, baita txirrindula baten jarraitzailea, eta nire argazki honek asko esaten dide, Miguelek dauken ilusioa niri zoriontzen ditenean eta helmuga iritsi zen momentuan ere bai, ez. Orduan zuk urrezko domina eskuratu zenuen, konta iguzu zer gertatu zen azkenengo kilometroetan? Miguelek biziketan pintxazo bat izan zuen, igoeran nahiko malkarra zegoen eta justu gora iritsi ginenean zulaketa bat izan zuen eta horretik 3 buelta falta ziela. Eta metatikan pasatzean, bi bueltan ingurun, justu momentu hartan iritsi izan Miguel atzetikan, eta orduan momentu hartan esan nuen, o tiraka joan behar denik kontrolatzea pelotoia, o alderantziz, ni ihes egin, eta Miguelek atzetikan kontrola nahi egingo du, eta berarentzako errestasun handiago, niri harrapatzen bazidaten, garaipena hori lortzeko, ez? Azkenean pantanik karrera guztia hautsi zuen azkenengo igoeran, ezin izan zidaten harrapatu, eta azkenengo 800 metroak, zulaketa bat izan nuen, emozio pixka bat gehiago emateko probari eta garaipena lortzeko aukera izan nuen, ez? Antzeko gurpila zulatuta darama, atzeko gurpil hori tantzan darama Abraham Olano. Galer ez dago geratzeko denborarik, minutu erdinguruko aldearekin doa bakarrik lasterketa buruan. Abraham Olano munduko txapelketa irabaz behar Jaun Andreo. Joan zen asteazkenean zilarrazko domina irabazi zuen Errojoren kontrako saioan Indurain bakarrik izan zen aurretik. Miguel Indurain atzeko hirukotean dator, eta bien bitartean Abraham Olano bakarrik helmugaratzera doa Duitamako zirkuitoan. Euskal Herriari inoiz egun bakarreko lasterketa batean eman dion garaipenik handiena lortzera doa Abraham Olano, munduko txapelketa! Nola bizi izan zenuen kurpila zulatuta, atzerantz begira, besteak zetozen, urduritasun galanta pasatuko zenuen, ez da? Bai, justu azkenengo kurban konturatu nintzen zulaketa izan zela, zekan nahiko azkar ustu zitzaidan errueda, eta burutik pasatzen bakarra zen, mekanikoengan pentsatzea, ez? Tubularak zian, ondo pegatuta zegoela, ari esker iritsi nintzen helmuga, eta hori izan, pixka bat pentsatzen nuena gehien bat, nuen pixurik gehiena aurreko erredan jarri, eta atzeko erruedari, erain, alik eta azkarren, eta ez elitzekela errueda atzeko tubularra atea, ez? Uztot, bizikleta hura oraindik gordeta daukazula, ez da? Bai. Kurpil zulatuta guzti? Kurpil zulatuta eta guzti gordeta da, historiko bizikleta bat izango da, eta hor geratuko da. Indurainek egun horretan izan zuen portaera txapelak entzeko modukoa. Bai, noski, ni beti esan dut oso zuzen eta zorrotz jokatu zuela, bai beak eta bai selezio guztiak. Hala ere batzuk ez zuten ulertu? Bai, gerora begira, ez aztezea pixka bat zer gertatuko litzateke, hau ez bazen ihes egin eta kontrolana nik egin izan banu, eta Miguelekin iritsi izan banitz helmugara, ez? Eta beste batzuk ere esaten dute, eta helmugara iritsi eta zenek lanzatu behar du zenei, ez? Eta orduan, azkenean polemika egiteko polita da, baina importanteena da azkenean bi garaipenak ekarri genituela Kolonbiatikan, bai Miguelek kontralojean eta nik karreterakoan. ¿Qué tal, Abraham? Hombre. ¿Cómo estamos? Bien. Muy buenas, muy bien. ¿Qué estás con esa foto? Recordando viejos tiempos. ¿De Colombia? Sí. Sí. Aquí estamos. No has elegido mala. No, la cara de satisfacción que tenías, le estaba explicando, y la cara mía también, ¿no? Que luego hubo polémica entre algunos seguidores tuyos y los míos que diciendo que hubiera pasado si hubiera cambiado las tornas, pero bueno. Hombre, para mí mejor al revés. Al revés, que ya estoy estando arriba. Ya. Sí. Me parece mentira que tras conseguir 2 oros y 2 platas, encima hubiera polémica y algunas críticas, ¿no? A veces es difícil entender. Bueno, polémica por conseguirlo no, por el orden. Por el orden, claro, por eso, por el orden. Pero no, fue la verdad que un mundial duro, exigente, pero fue bonito. Y luego, pues el aficionado, el que es aficionado a Abraham quería eso, que ganase él, y los que me seguían a mí. Bueno, aficionados e incluso algunos medios también se posicionaron. Sí. Porque parecía que tenías que ganar tú. Bueno, hombre, había muchos que sí, que querían eso, ya hacer el doblete. No sé, yo no seguía mucho lo que se escribía aquí en casa, pero ahí un poco lo que transmitían esa, ¿no? El hacer el doblete histórico, tal, al final se calientan
Y luego al final la prensa también pues muchos son aficionados que les gusta mucho el ciclismo y se dejan influir un poco. De todas maneras, tú actuaste de forma altruista y en equipo, porque en definitiva iba a ganar un compañero tuyo y tú hiciste una labor de marcaje sensacional con Pantani y Gianetti, ¿no? Sí, la verdad, hay corredores que no quieren ir a los mundiales por eso, ¿no? Porque estás solo año de rivales y luego una vez al año en un mundial tienes que ser compañero de equipo. Hay corredores que no quieren ir. Si aceptas que vas, tienes que ir con todas las consecuencias para luchar en equipo por ganar el mundial. Y encima, hasta entonces no habíamos conseguido el mundial y ese año teníamos oportunidad. Y a mí se me torció la carrera porque pinché cuando justo tenía que lanzar la carrera y Abraham aprovechó y yo a respetar un poco el que iba escapado. Bueno, en Colombia también tuvisteis alguna otra aventura, un día de entrenamiento, ¿no? Ya no se acordará, cuando vinieron los guardias por detrás y que nos dijeron que de aquí para adelante ya no se podía seguir. Ahí teníamos movidas todos los días, si no era una era otra, si no eran las carreteras, si no era el ejército que está por allí, o sea que movidas teníamos todos los días. En el hotel también teníamos chalecos antibalas, o sea, estábamos bien protegidos. Y luego cuando ya salías a rodar unos kilómetros, pues ya nos hacían cargo de si ibas o... Sobre todo si pasabais de un sitio para allá, ¿no? Sí, había una zona en la que ellos ya no se metían para allí. Ya. Abraham, zurekin jarraituko dut. Nolabait esateko, Indurainen itzala beti gainean izan duzu? Behar bada gorpuzkeraz erantzerakoak izan zaretelako eta jenteak konparatu egin zaituztelako? Bueno, ikustuzun bezala beha handiagoa da ni baino, Baina, bueno, bai, gorpuzkera eta gehien bat korritzeko modua, Kontrarlojean, askotan ezaten bezala nagusi eta gero mendatean saiatzen ahalik eta denbora gutxien gadaltzen edo beha bezala aurrera joaten, Orduan, bai, gainera gero nik Anestora pasa nintzen, berak utzi zuenean eta orduan jendeak segituan, bere itzala bezala, jarri ziren. Horrek ez dut uste mesede handirik egin dizunik. Bueno, ez dut, txirrinduaritzi osoai, Miguelen indako itzala handia izan dela eta ona izan dela. Baina arazoa da, gero beha pasatakoan, jende guztiak, afizioak nahi duela hurrengoa etortzen dena azetikan, berrin jarraitzea, Eta hori, esaten den bezala, hori hamarkada bakoitzean bat ateratzen da eta berriro ere etxean izatea nahiko zaila izaten da. Eta Miguel bakarra izan da. Bai, bakarra da, eta bakarra dago oraingoz. Bueno, muchísimas gracias, Miguel. Que vaya muy bien. Y a ver si pronto vemos a tu hijo donde estuviste tú hace unos años. Eso depende de él. Tiene ganas, tiene ilusión y a las fuerzas sí le acompañan y las ganas de... Y el maestro lo tiene en casa. Esto tienes que aprender, tú kilómetros en la carretera y dedicarle muchas horas. Si es por aprender, es muy fácil aprender, luego aplicarlo es más complicado. Eso ya está más difícil. Laro eta hamaseian ere, giroan oso ondo ibili zinen, Maglia Rosaren jabe ere izan zinen, baina Mortirolon galdu zenuen. Bai, egun bateako jantzen nintzen, 3 segundungatikan, eta hurrengo egunean Mortiroloko etapan, giroa falta zala egun baten bezperan, galdu nuen, azkenen, jarraitzeagatikan gogor borrokan, aurrendik antzegoazten beste eskaladorekin, aukera izan nuen podinen bukatzekoa, momentu baten ere hori ere galdutan aukerako. Abraham Olano, ez zaio motza egin behar Mortirolo zarrau. Eutxi Abraham, 500 metro Mortiroloko pankartarako. Abraham ustutzen ari da bizikleta gainean. Igo dozun mendaterik gogorrena izan da? Bai, Mortirola Angliru igota daukat, baina gogorrena iritzeko Mortirola. Azkenean 10 kilometro, 10 portzeta jakin dira goitikan beraino, eta horrek edozuin gorputza egortu egiten ditu. Angliruk azkenean 4 kilometro dauzke gogorrak, eta mentalizauta bali mazoaz, bakoitza aldun bezala igotzen du, eta erritmoak asko gogorragoa izaten da Mortirolokoa.
da pare hau. Altza, Hau da parea. Preparau guantxe. Hau dek hau. Hau dek embajada, zatu jazuena. Arratsaldeon, Berdin. Aitor eta Jon. Ze moduz? Hau enboska da. Bai? Netzako, beraientzako igual gehiago. Ba, seguru. Hame sartuta. Zu baino ohitura gutxiago daukate hauek hontan. Notatu da. Bai, ezta? Bai, atzetik harrapa ben behar ginen da este harrapa azkenean, eta kontua. Bueno, baina hemen beti dago aukera, itxoitekoa, errepidean ez. Esan ez. Itxon eskero gero eta atzerago. Hemen, Gu txikitatik edade berdinakoa, ondo ezagutzen gara. Karrera beak niri behirabazitea bai, bastante pixu gixokin, baina ja orduan behirabaziten egin, da nigo goratzen ez lierrin kronoskala hartan beak irabazi niri eta mendietari, eta jendean jode, baina horrek irabazi dutzue. Abraham basaukan orduan pixkat ipurdi gu baino handiagoa, baina oain bea beti izan da irabazlea, eta nik uste dut hori dela. ez izen bat ere baseukan txikitan uste dut horregaitik. Bai, kulo palmera ditzen zidaten. Normalki, gosekin eta umetan, palmera asko jatea gustatzen zitzaidan. Edo entrenatzen aiziala eta nunbaiten gehitzen magazea, palmera jateare gustoka izaten nuen, eta etxe ingurukok eta bizikleta hasierako bizikletako jendeak hola ditzen zidaten bai. Levante inguruan zuk zenuen etxe baten egon zirela osa anaiak 15 eguneko konzentrazioa edo egiten, eta uste dut Aitorrek antxe ikasi zuela jaten. Bai, pixkat bai, kogolloak ia ez zituen probatzen, ez dakit zertzan ere. Orduzkioz nire emazteak kogollito ditzeko. Osea, Karmelek esaten zion, Aitor, eta unai, jantzazue, zuek ez dako zuen arrazoik loritzeko. Loritzeko arazoa abran edoke. Gero medikuak esan zuen, oiosek esan zien, unai bentsat funditu eta errotzoru izala urte osoako. Baina, zuri errelegoik eman ezin da Sevillala kontramentutan? Pare, zelaien bai. Nik tiraka eta horiek parega releboka. Goraka ja... Esan behar da, nada, Pedro Mari, hau ordekan da oso azkar ibiltzen zela, Hori beti, eta oain dala gutxi ere ikusi dut, eta oain berdin segitzeko, Beti gangora poliki jongoa, baina ordekan oandikane azkar ibiltzea. Bueno, konzentrazio hortako beste gauza harrigarri batzuk kontatu behar ditugu. Zemendanentzako dago. Zer garritu zintuen? Ez, goiz baten, junginen anai eta biok bizikletak errugera pustutzea, eta talde berdinean gozen da orduan bizikletak berdinak genduzkan entrenatzeko. Heldu ginen Abranen bizikletei eta ikusi ginen astuna zauela. Behitu ginen da kuadro berdina zen, ez ginen hartzen zertzakan. Kaminoan guazela zarata bat atetzen zuen, hola berri dardara bat bezala. Eta geho, kostata esan zion, baina zakan hemengo tuguan, zilinak kendu, eta perdigoia sartuta, bizikleta astunakin entrenatzeko, eta gero karrera jun da harinakin azkarro ibiltzeko. Kilo terdi dozema sartzen zinen. Bai, ia 2 kilo. Bai, ba. Itzin dezagun 98ko Espainiako itzuliaz. Zuek talde berean egon zineten, Abraham talde burua zen eta irabazi egin zuen. Nola bizi izan zenuten itzuli hura? Danetik, azkenian poza, baina itzulian zihar da, saltza pixkate ginen, liderra bakarra gendukan, baina azkenian txabak inor biharretzan bezala ere ibili ginen une batzutan, baina azkenian helburua zen itzuli hori irabaztia Abranekin, eta irabazi ginen eta dano guztua, baina pixka saltza pasata gero. Bai, argi dago, etxean zegoela arerioa, bat behintzat. Bai, nahaz ginunien behintzat, askotan karrera kalmaut ematean nahi izate ginen eta askotan beharek erasoa jotzen zuen, o beste batzuk bihartzen zituen beste talde batzutako erasoa jotzeko beharek pixkat benefizio hori izateko, baina azkenian esan duen bezala horrenekin irabazi argin izan ginen eta gero dano guztua. Jon, talde barruan gauzak argi zeuden, hotelean nola bizi izan zenuten, zuzendarien aginduak garbiak ziren? Bueno, hor azkenean interes asko zauen, ez? Argi zauen, irabazteko buelta Abraham zegoela, azkeneko kontrola kontuen eukita, baina, prentsaldetikan interes asko zauen, Euskalduna, Espainiarra, Txaba, eta egia esan da guk nahiko lasai bizi izan gendunan, ez? Guk gure artean
esan hainbeste nabaritu, baina hor beste joku bat zagoen, ez? Nik uste dut De La Morena, García, Abran erdian, guk egia esan da azkenean lortu gehen, ez dana irabaztea. Berak irabazi zegoen, Txaba 3. postua lortu zegoen, ni 12. izan nintzen, taldeka irabazi genduen, eta egizia esan da lortu gehen dana, ez? Oso pozik bukatu gehen, baina Abranek momentu zailak seguru bizi izan zauela, zatik lider izatea eta ekipoan holako ambiente eukitea, zaila esan, baina nik uste dut gure artean, behintzet, talde barruan, ezala hainbeste nabaritu, nahiko ambiente ona zeuen, jakinja eta esaututa zela esan bakoitza, baina guk argi gaukan, zuzendaria bebai, baina esan erraza, zaik interes asko zauen, Alba zan behintzet, Txabak irabaztia buelta, baina ezinezkoa zan kontrola zegoelako, eta Abranari esker eta taldeari esker gainera Txaba lortu zegoen garaipen asko, zai gurpilauen zijoan betik, eta horreri esker garaipen asko lortu zegoen. Taldea irabazten urten zan, deno konforme, baina esaten moguan interesak izan ziren prensa aldetiko interes handi izango zen. Zuzendariak zer esaten zuen bileretan eta? Zuzendaria gauza garbi genduzken. Guk ertetzen gendun planteamentu batekin, bakarri geho karreran ziar gauzak aldatu iteziela, baina hasiera batetik liderra Abrantzan, eta etapak irabazteko, Txabakin irabaztia nahi izan, baina erasoa jun gabe eta besten lana aprobetxatu ez. Baina, beste askotan beharek bere buruei bakarrik behitu izan zion, eta hortik etorri zian saltza asko. Argi dagoena da, Abran izan da reflejua eta ore bat izan da, holako korredore batei lagundu eta holako buelta bat irabaztea, eta nik uste hor dago ez. Pixka bat, Abranen arazoa izan zen, Indurain orduan jarri zegoela Banesto, beraz hartu zen da, konparaketa hori, baina bestela hor dago, eta nik uste dut Euskaldu danok arro ondi gala holako txirindure bat eukitia, bera lortu den lorpenak. Vuelta Espainia bakarrik ezen hon irabazi? Munduko txapelketa ere bai, erlojupekoa. Egia da, bukaera oso politia egin nuela, Vuelta Espainia irabazi nuelako, eta gero munduko txapelketan ere berriro goran izan nintzelako. Kirol honek azken urteotan egur desente hartu du, ze iruditzen zaizue? Kirol hau gaizki tratatua dagoela? Niretzako persekuzio gehiago dagoela, bai. Gaur egun txirrindulariak ez dauke bizitza. Da txirrindularia, bizitzarik ez dauke. Ni uste dut, galdu indala bakoitzaren responsabilitatea. Askatasunak azkenean murriztuta daude, eta azkenenik ez dakit txirrindularia merezidun ere izatea. Niretzako txirrindularitza beste gauza bada. Bizikletan ateatzea, lagunekin egotea, elkarrekin gogorre entrenatu, eta ez pentsatzen egon gaur etorriko dia, ez dia etorriko behazua behaldu behar dez, gaur amana etxea joan behar dute afaltzea, edo enterro baten zaude eta etortzea dizu kontrola egitea, baina tanatorio nagota. Ez, baina kontrola pasa behar dakazu. Ez esko esaten bai duzu, ea positiboa. Hori ez da bizitza, ez. Baina esan duen bezala, hori persekuzio hori dagoen txirrindularien gain, beste kirol askotan ez dago. Hor hipokresia handia da, ez? Hipokresia handia, eta gainera lortu den gauza bakarra da, ni gogoratzen naiz, guk Espainiako itzuli hartan, mutiko asko goten zian gauetan, ia futbol talde baten moduan, guri autografoak eskatzen. Ez bakarrik Abranei, guri bebai, guri argazkiak. Gero, handik urte batzutara, Euskaltelekin ni zuzendari moduan, nintzen nien bai Vuelta Espainiara oturrera, asko galdu da berotasun hori, jendearen berotasun. Jendean askatu egin da, eta nik uste hori berriro errekupero egin dira. Jendearen berotasun hori, zalearen gogo hori, eta hemen gehixenez hemen Euskal Herrian. Hemen Euskal Herrian nik uste izan dela referentea, mundu guztian, zaigu gara honenak, jende honena hemendik irten da, eta adibide hona daukagu.